Kaixo, Dani. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Sartu Lasai. Ongi etorri, Dani. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eskerrik asko. Bueno, ondo, den esan dizugu, zure burua ongi ikusi ote zenuen, eta... Bai. Gustora. Bai, gustora. Azken finean, saio hau opari bat da, eta bueno, ikusiko dugu. Eta, audientziak onak izan altziren? Espero dut, baietz. Esaten didate ez daukatela importantziarik, baina badakigu baietz. Badakigu baietz. Biak dira egiak. Bai. Biak dira egiak. Felix Linaresek 28 urtean 1500 programa aurkeztu ditu. Zuk hemendik 28 urtera, ze pelikulatan ikusten duzu zure burua? La noche den imaginatzen duzu? Ez. Felix Linares ibilbide luze egin du, eta neure buruari esaten diot, igual 500 eta kitxo. 500 programa. Asko dira, Bai, Badira batzuk, Pillo bat dira. Badakizu, Felixek ze pelikula egin zuen, bere lehen pelikula, izan zen Dracula. Bai. Pelikula benetan oso ezaguna eta mitikoa. Zuk ere gogoratuko duzu, betirako zure lehen pelikula, ez da? Bai, seguru baietz, bai. Bueno, joan den asteko izan zen historio bat Krakoviari buruz eta munduko gerrari buruz, baina esan behar da nire lehenengo programa gaurkoa izango dela, eta Maixabel izango da. Oso historioa berezia niretzat. Hau ere ez da edonolako pelikula? Ez. Oso historia tristea, baina azken finean itxaropen historio bat da. Eta, bueno, eskertzekoa da, lehenengo aukera. Hau. La noche de programa oso mitikoa da, Euskal Telebistan. Zuk aurretik ikusten altzen duen? Bai, pilo bat aldiz. Eta nik gogoratzen dut irratira iritsi nintzenean, gure proba, bekadun proba, Linaresek egin zidan. Benetan? Bai, benetan. Eta ni sartu nintzenean gelara, kontxo, tipo famatu hau, telebistakoa da. Eta, bueno, historia errepikatzen da. Ze polita! La noche derekin. Erreleboa ematen dizu. Bai. Orain egin dizu beste casting bat, ez da? Bigarren castinga, Hori da. Eta zinemara joan zalea zara? Bueno, bai, baina, pentsa ezazu, Felix astero 4 aldiz joaten da zinemara. Hori gainditzea zaila da. Ritmo hori ez da posible, jarraitzea. Dani, lasai. Ez daukazu hori egin behar. Behin hilabetean, 2 aldiz hilabetean, eta jan nahikoa da. Etxean gehiago, pelikula gehiago ikusten dugu, baina 4 aldiz... Asko da. Friki bat da. Eta zuri nola iritsi zaizu dei hau? Nola iritsi zaizu Felixen lekua hartzeko eskaintza hau? Bueno, komentatu zidaten otsailean, eta nire lehenengo erantzuna izan zen izkutuko kamera nun dagoen. Bai, Ze txantxa da hau. Ez zenuen espero. Ez. Baina, bueno, geroago Felixekin berba egin nun, pilo bat animatu nau, eta, bueno, hori eskertzekoa da, berak ezin zidan, hartu saioa, animo, aurrera, primeran egin duzula seguru nago, eta hori, eta hortik aurrera, bueno, zegatik ez. Erronka bat da, erronka itxela, Messiren lekuan hartzea da, baina, bueno, saiatuko gara egiten, eta esan behar dut, jendeak primeran hartu duela
albistea, eta bueno, ni pozik nago, en nuen espero, benetan. Esan duzu Messiren lekua hartu duzula, beldur pixka bat ez dizu horrek ere ematen? Bai, noski baietz. Saioa liderra da, eta izan behar da, ja 30 urte, eta, kao, simbolo ikono bat da, Euskal Telebistako ikono bat da. El Conquist, Teleberri, dakizer, pilota, la noche de. Eta proiektu honekin jarraitzea, zaila da, ez da erraza. Eta lehengo astean Felixekin elkarrizketa bat izan zenuen, Euskal Herriko antzokirik zaharrenean, Campos Elíseos izan zenuten. Zer kontatu zizun, Felixek? Bueno, bere lehenengo aldiz zineman 4 urte zituenean izan zela. Bai, Eta hori gogoratzen du, Eta hortik aurrera, 4 aldiz astean, baia 20.000 aldiz joan da zinemara. Hori Guinness rekord bat da. Eta, bueno, oso lagunak gara, eta mundu guztiak maite du Felix Linares. Eta, bueno, niretzat hori bat da proiektu hau hartzea, zalantzarik gabe. Eta aholkurik eman zizun? Bueno, naturaltasunez lan egin behar dudala, eta besterik ez. Nik uste dut garrantzitsua dela pentsatzea ni ez naizela Felix Linares, nola ez, ni ez naizela kritiko bat, aurkezle bat besterik ez. Beraz, bere lekua hor dago, eta nerea beste leku batean, eta desberdina da. Saioa La Noche de beste aurkezlekin, baina ez da posible bere lekua betetzea. Eta nire asmo ez da. Eta ez duzu hori egin behar. Hori da, zuk zure bide egin behar duzu. Pasaden asteartean, Varsoviako mezularia ikusi genuen, gaur ikusiko dugu Maixabel, eta aurrerantzean, hemendik aurrera, nolako pelikulak ikusiko ditugu? Ez dakigu. Benetan? Bai, ez dakigu. Baina ez dakigu guk edo zuk ere ez dakizu? Guk ez dakigu. Bueno, eta baldin badaki ere ez digu esango. Hori esan badu... Ez, egia esan, ETBek hitza dauka eta astero esaten diate. Benetan? Intenten da hor sekretua. Hori sekretua da, Ondo? Ez dugu esango. Aitu, eta esan diezaiokezu ETBko... Nik pentsatu nuen, igual denbora gehiagorekin funtzionatzen dutela. Baina ez. Astez, oazte grabatzen? Ez astez, baten gara. Bueno, horrek ere ematen dio misterio puntu bat zuretzatera, ez da? Bai, ez da. Eta esan diezaiokezu ETBkoei iragarkiak pixka bat kendu ote daitezke. Hasieran oso politia den hasten da papapa, eta gero... Bueno, guk talde barruan daukagu debate bat saioari buruz. Nola jarraitzea, aldaketak zartu ala ez, bueno, hor gaude. Lehenik eta behin itxaron, ikusi, jendeak jendearen erantzuna zein den, eta ikusiko dugu. Baina